maite dugun personari, beti, gauza berber esaten baldin badiago, asko maite zaitut potxola, lehen da biziko gunean, behar bada, neskari egingo dio, grazia. Baina pizkanaka, egunen batean, zerbait gertatu dalako elkarren artean, eta sarretu ingera lako edo bat, eta gau, beti potxola ditzen dio, eta gau ditzen baldin badio, eta sarre, eta gainetek bede potxola, aizea hartzen bialduko nahi, eta orduan zer egiten dugu, eta zerbait gehiago esaten alegin. Egunero egiten dugun kontu bada, egunero sarri egiten dugun kontu bada. Zerbait gehiago espresatu nahi dugunean, saiatzen gera, beste modu batzuk, beste espresio batzuk, beste esateko eta adierazteko modu batzuk bilatzen. Horixe bera, emaztearekin edo senagarekin edo alabarekin egiten dugun, semarekin egiten dugun, hori bera, momentu jakin batzutan, egitea da, nolabait, oso labur esan da, fenomeno literarioa edo mirari literarioa.